Bueno, hemen dakazue timba tutorialaren gehigarri hau, pixkat erresago ikusteko eskuak nola dien, eta ariketak praktikatzeko zuen kabuz. Beraz, hasiko gea, gogoratu ziala bi parte, lehenengo partea zean grabe eta agudoen arteko jolas bat, eta gero, bigarren partean genituen bi esaldi ezberdin nahaztuko ditugula, interkalatuko ditugula. Orduan, hasiko gea lehenengo ariketakin. Izango zala, grave, agudo, agudo, grave, agudo, agudo, grave, agudo, agudo, grave, agudo, agudo. Bai, orduan, horretarako hartu denbora bat eta praktikatu poliki-poliki, suabe-suabe. Hemen oso garrantzitsua da poliki hastea, ze ikusten duzuen bezala eskuak aldatzen dira eta ikasi arte pixkat gorputzak aldaera hori egiten kostatzen da. Hori eta gero ja pixkanaka joango gainake abiadura askartzen. Bai, hor, disfrutatzen. Bigarren partearekin goaz. Bigarren parteko lehenengo aldaera zan bi agudo, bi itxi eta bi ireki. Bai? Eta horretarako lehenengo partea ja hiru grabetan oinartuko litzake eta gero sartuko dugu lehenengo aldaera. Bat, bi, hiru, takat. Bat, bi, hiru, bat, bi, hiru, taka, bat, bi, hiru, taka, bat, bi, hiru, taka. Azkarrago. Bai? Eta orain, bigarren aldaera. Bigarren aldaera ikasiko dugu, praktikatuko dugu, baita denbora hartu. Eta bigarren aldaeran berriro, hiru grabe, eta oraingoan 5 golpekin. Bat, bi, hiru, bat, bi, bat, bi, hiru, bai? Orduan, hori pixkat azkarrago, bat, bi, hiru, bat, bi, hiru. Eta orain egingo duguna da, ja, bukatzeko, bi aldaera hauek batu, orduan izango da, lehenengo aldian, lehenengo aldaerakin, eta bigarren aldian, bigarren aldaerakin. Eta hori praktikatuko dugu, lehenengo poliki, eta gero, pixkat azkarrago. Bale, poliki, izango litzake. Hori praktikatzen jun, denbora askoz, eta bain, azkarrago. Eta, honekin, etxoko esan dantza egiteko, zuekin batea, zuek praktikatu bitarten, jendeak dantza egiteko. Eta, hoxe, asko ikasi, asko praktikatu eta laizter gaudela, espero. Besarka da bana. Muixu.